Vale. Horrekoan aurkeztuko duen zikloak zertan zentzan eta asmoa zintzen, batetik zientzia izatea golatzaerena eta bestetik zientzia izkeraz zatuan izatea, eta horretarako zein horreagoa, horretarako gutxe baina baino, zientzia teknologia euskarazko hainbeste eta hainbestera egin duena, eta honekin batera, beste pertsona bat egongo da, saio bakoitzeko pertsona desberdin bat, ikusteko dagoela euskal komunitate zientifiko bat, ez? Pertsona emateko, saiatuko gara saio talde bakoitzean, honekin beste pertsona bat ekartzen. Aurrekoa salgarren eman egon zen, eta gaur nirea zartela fisikalia, fisikalizientzatua eta doktorea, ikertzailea HU artean dauden zentroetan, zukontra osaduko duzu, hainbat ikerketetak partatzen duena, hainbat artikulu eta hainbat tesidatzi dituzuna, hainbat ikasketa bukarako lau eta doktorko zuzendu dituzu, zientzia fisika, nanoteknologia, alor horretan, habitual eta dituazatzen dut. Eta botaz aparten gutuko bidea, Joserraren danizkidea, Joserraren ikaslea, eta bar. Hori usatu gabe, ikabakasiko duzuet, eta gaurko itzaldiari, zuei gutziko duzuen aurkezpena eta itzaldiari. Eskerrik asko. Zuri, azteko. Arratzaldeon. Igual gehi egin motetu horrek, ez dinen. Ez etorri horrek. Joserraren kurrikuluna aipatuko, ez aipatu. Ueuko 50. urte horrena dela eta itzeneko dut pixka bat nire ikuspegitik eta denboraren perspektibarekin ze garrantzia izan zuen berak bereziki ueuko fizika sailean eta sailburu bezala egin zuen lanak garrantzia izan zuen, ez? Ni fizika ikastera zigintzinean, lizenziatutan, 80. hamarkadaren hasieran, gogoarekan fizika ikasketak euskeraz egiteko, baina ez posible, bakarrik kimika irakasgaia egin hau genuen, eta irakastea horatzen ditzia horretzat, eta randomik jantzen. Baina, bazegoen aukera egiteko bigarren urtea zen ikasketak euskeraz egin zitezketa irakasgai guztietan, kimikako lizentziaturan, biologiako lizentziaturan eta biologia guztietan. Orduan, bera zan fizikako irakasle eta aukera nazigun bere klasetara joateko eta fizikako irakasgaia euskeraz jasotzeko. Eta gainera ezagutu nituen orduan zeuden fizikako materialak. Egun eta Joserrarekin batera beste talde batek prestatutako materialak. Fizika generala, gero fizika orokorra birakatu zena, eta ariketak ere oso ondazatuta. Eta, niretzat, garai hartan hori oso baliagarria izan zen nire ikasketetan. Eta, sentitzen dut zentzu batean privilegiatua izan nintzen euskalduna izaten material hori erabiltzeko gai posibilitatea izan duelako. Beraz nintzen ere egun parte hartzen, entzule bezala, ikasle bezala, lehenengo urtetan eta oso oroitzapen honak euskat. Eta, orduan, bazeuden mota guztietako, arlo desberdinetako hitzaldiak, Joserratik aparte, Joserratzoan dinamizatzaile, bultzatzaile, kanturatzaile, baina, berarekin batera beste batzuk gogoratzen dut oso bereziak zirela Patxugalde. Patxugalde. Ilzan, ja, baina... Oskar Ezenarro, Gaviria, Txema Pitarke, hori zen asko... Goi mailako irakasle, kontu. Hori da nire arridurarako. Eta, gainera konturatzen naiz, testu likuetatik apartean, bai buruko fizika sailan eta idatzitako likuetan divulgazioa egin bezala. Gaur egun, gero eta garrantzia gehiago ematen zaio zientziaren divulgazioa. Baina garai hartan, inguruan eta gaztelez ez zegoen, esan ditu horren beste oso gutxik egin. Gutxienez nik ikasle bezala, ez nuen
jasotzen, eta garai hartan guk ikasmin handia geneukan. Eta goratzen dut adibidez, ze gustora irakurri nuen, agerraren fizika, egun prestatutako liburua hor, fizikako gai desberdinetako aspektuak lantzen ziren eta oso gustora irakurri nuela, edo fizikaren historia. Gaur egun internet, zuk zerbait jakin nahi baduzu, sartzen zara, Google jartzen duzu, baina orduan, ez egon internet eta liburuak ere ez zirela ez. Zerbait bilatu behar zenuen joan liburutegira, ez zeuden eskutea gaur egun. Hau bezala, incluso orduan alde horretatik, gu egun egindako lan bilak Joserra badakut dinamizatzaile zegoela, eta animatzaile bezala, oso, eta gainera horretatik aparte, zaldeniko, lehenengoak izero, terminologia, fizikako terminologia, egin berzan, egin berzan, materiala, ez bakarrik materiala, eta orduan, hasieran idazteko makinenekin, segun ez da idazteko, ez? Orduko lana oso garrantzitsua izan zen, eta, nik uste dut gaur egunerako edo gaur egun izaten daukagun ikasketa, hezkuntza, Euskal Herriko hezkuntzan, eta Euskal adarrak, batean gu egun daukatela, aztiak ez, fizikaren arlotik ikusita. Gero, laugarren mailan ere, Joserra izan duen irakasle, erratibitate berezian, beraren irakasgaia horrendik gazteleraz bazen ere, Euskaldunok privilegiatuak ginen, bere apunteak euskeraz jasotzen genituelako, eta aukera batez egulako azterketak euskeraz. Eta gainera horatzen dut, orduan animatu dituela, lehenengoan ez nik itzaldi bat ere batiko du egun, eta, musik eta, zurdurik orduan, horrendik goroa etzen dut izenburua. Abiadura materialista ziletzen diren objektuen itxuraz. Eta ez egoerezko berkoin, ez da gardenkik ere, horatzen dut, gardenkiak prestatzeko, errokultiekin eta proiektorekin egiten genuela, baina hartu plastikoak, moztu, eskuz eta gara jaietan horrela lan egiten genuen, ezta? Eta gero 10 urte edo segitu nuen gura etortzen ustailero, itzaldiak eta itzaldi desberdinak prestatzen, baina, orduan divulgazio egiten zen eta, segitu da, gaur egura bezago. Gure neurrian, eta zabalduago dago, eta ikusten du gainera oso gustora, Joserrak segitzen duela divulgazioa egiten, ez bakarrik itzaldiak egoten, Wikipedian eta materiala prestatzen segitzen duela, nekaezina dela, eta, nire ikuspegia hori uste dut, orduan egindako lana eta bereziki Joserrak egindako lana, eta taldeak animatzeko. Taldea lana, baina, taldeek ere behar dute dinamizatzaileak eta animatzaileak, eta horretan Joserra oso garrantzitsua izan zen. Eskerrik asko. Uste dut hori dela, aitortu izan zaio, baina, nik uste dut produktu bero eta margarren urtorren oso proposa dela egindako lan hori, eta bereziki, iriatetik fizika zailearen barruan, aitortzeko. Itzaldiaren buruz, gainera, egindako lana, horrelako itzaldi sorta prestatzeko, izugarria da, egia esan. Eta, nik irakurri nuenean, non bonan, horrein badakit zer den, baina ez dute spoilerra egingo. Baina, lehenengo ergaino zientifikoari buruz hitz egitea oso garrantzitsu iruditzen zait, gero eta gehiago gaur egun, ikusi dugunean, gaur egun orgainik oso sofistikatuak ditugu, gero dauzkago eskura horrako orlokoek gure urtsoa, tensioa, dana neurtzen dutenak, ez? Gero eskura edo sakileko telefonoak eta bar, baina bestaldetik ere ikasi dugu pandemiarekin eta gaur egun gerrarekin oso tresna, teknologia oso sofistikatua dela eta oso tresna garatuak ditugula, baina bestaldetik ere teknologia hori oso ahula izan daiteke, oso indartsua baina oso ahula. Ikusten dugu internet bera doanean edo eraso zibernetikoekin batean gelditzen garela. Zer gabe, orduan uste dut oso garrantzitsua dela atzera historiak atzera begiratzea eta ikustea oinarrizko printzipioetatik
Historia zehar ezakien nola garatu dituzten eta zientzia nola garatu da, ez? Gauza simplekin, nola gizakia gai izan den, eta denbora gainera bolitzen. Bueno, hori urrengo italdia da. Eta espazioa zitzen dugu. Ba, egingo dugu, hori urrengo baten. Urrengoan argudioa zeta duz. Hemendik hasi behar da. Hau da hasiera. Ederto, eskerrik asko bihotzez. Bueno, ni bakarrik esan, ederto pasatu nuela zuekaz, ikasleekaz, zuegun eta danakaz, hori. Eta dana, ni beti izaten dut, dana taldean inda dauela. Zuk hori badakizu, nik agintzen izuen bazuk egin hau, eta bestia, gero errepasatzen gendun, begiratzen gendun, baina zuek egiten zenduen, kontuz. Neu nengoen antxe orkesta direktore, bueno, zuzendari izate asko da, zuzentzen edo laguntzen, bale, bueno, hori esan da. Mila esker. Eta gainera niretzat zu etortzea presentatzera zoramena izen da. Gogoratu didazu liburu hori, Akerraren fisika. Nik ere maite dut izugarri eta nik ez dut uste jenteak dakien zer dan. Zeda, ipuin bat bezalakoa, Merlinekin eta magiari buruz, baina gero fisika dugu. Osea, personajea dire dana magikoak, baina eta oso idazle onak, ni beti izaten dut. Aipatu dituen izen batzuk goi-goi mailako ikertzailea dire eta irakasleak gaur egunen. Goi-goi mailakoak, ez da edo zelakoa, eta zuek barne. Bueno, hori esan da, guazen, aberse de montre da nau. Ez egiten duzu hori? Hori da nomon bat. Bueno, hori da nomon bat. Lehenengo, zer esan nahi du nomon hitzak. Nik errekuperatu dut hitz zarra. Gero ikusiko duzu azkenien beste bat erabili dutela bebai. Nomon. Nomon grezieraz, bueno, nik hauken dunik ez da, ze bestela, dino, distantzietara gauz, eta ni neu besterik ez dut behar, zu ezaitut mareatuko alba da, baina ni mobitu egiten naiz, sentitzen dut. Bueno, nomon da iz greko bat. Claro, zehazki zer esan nahi zuen orduan, hori sortu zanien, ez dakigu. Baina, gitxi gora bera, badakigu, dakiena, interpretatzen duena, analizatzen duena, ebaluatzen duena, olako zerbait esan nahi zuen hitz horrek, Grezia, hau da, orain dela 2008 urte edo 9 urte, bale? Pentsatzeko. Ez dakigu, Greziera zan, bai, baina, eta ja idazkera bazeukan, baina, esan nahia aldatu egiten da, hizkuntzatan. Bueno, sustrai bereko hitzak, oin harritu zaitezte zenbat hitz datozen. Gaur egunean erabiltzen duguna. Gnosis, gnostiko, agnostiko famatu horti dator. Gnosticismo, nola lehen galdetu diti Inesek uste dute nola oskatzen da, edo baten batek esan dit. Ba bueno, nola oskatzen zuten ez dakit. Eta gero, gaztelaniaz ere eta euskeraz ere, hainbeste hitz daude hortik jatorri datutenak. Cognición, conocimiento, conocer, nota, noticia, notario. Gaztelaniazko hitz horiek guztiak handi datoz eta euskeratik bai. Idea bat egiteko, orduen badakizu zer da. Bueno, nik beti esaten dut, naturaren filosofia Grezian hasi zala, mendebaldean. India parte, Txina parte, ez dakigu ezer, edo oso gutxi, baina mendebaldeko historian Grezia da klabe. Orduen, gitxi gora bera 7. mendean hasiko gara, historia kontatzeko, ze hasieratik kontatzea merezi du. Eta jarrera berri bat sortu zen. Ordura arte, normalien munduaren konzepzio mitologiko bat zegoen. Mitoak, jainkoak, historiak, ipuinak. Baina, horrekin jenteak ulertzen zuen hainbeste gauza. Ezin zuen ulertu zer zan aizea, putz egiten zuen jainko bat zegoen. Bueno, bale, ulertzen da, exagerazio batean. Orduan, heroiak eta olakoak. Baina, Grezian hor jakintzuen artean sortu zen jarrera berri bat. Eta jarrera zen, behaketa erabili behar zala, natura nola funtzionatzen zuen jakitu. Behatuen behar zala, observatuen behar zala. Eta gero horrez gain, geometria erabili behar zala, ze geometria zen klabea. Ze geometrian asko aurreratu ziren jagarai hortarako, eta orduen hasiko gara geometriarekin eta behaketarekin eta neurketarekin ia ze pasatzen dan ikusten. Bai? Bueno, horrela sortu ziren, garai hartan deitzen zirenak naturaren filosofoak.
horrela deitzen dire historikoki. Baina kontuen euki Newtonek bere lehenengo liburu famatua nola deitu zuen. Filosofia naturalis principia matematika. Nazten ditu bi konzeptu gresiarrenak tituluan. Eta kontuek, eta hori funtseskoa da, Newton klabe bat da gaur egungo fizikaren atal asko ulertzeko. Bai. Eta horregatik ni dinot gaur egungo fizikariak, zuzeu, eta neue bai, eta horretan dabiltzan guztiak, naturaren filosofoa garela jatorriz. Bai? Hori da. Bueno, hori, eta orden dator lehenengo personaia handia. Tales Miletokoa. Tales Miletokoa, behitu noizkoa dan, orain dela 2008 urte, gitxi gora bera. Eta honek, zer egin zuen? Hartu zuen natura, esan zuen, natura ez dugu inventatuko ipuinik. Beatu, aztertu ingo dugu nola portatzen dan, eta atarako ditugu ondorioak. Jarrera da importante. Hori da fizikarien jarrera. Ez dugu asmatzen, gauza bat. Lehenengo behatu egiten dugu. Neurtu egiten dugu, dana konpartu nahi dozuena. Baina saiatzen gara aztertzen natura, ez gure gogoa. Natura ez da gun nahi dugun bezalakoa, dan bezalakoa baino. Eta batez ere, berak sortu zuen Talesen teorema, famatua, danok ezagutzen duzu, ikasi dugu eskola guztietan. Baina Talesen arabera, pentsatu zen eta zergatik ez dugu aztertzen argiak, beste elementu importante bat, hitzaldi bat argiari buruz izango da, argiak objektuetan sortzen dituen itzalak. Eta hortik ikusiko dugu nola portatzen diren itzalak, ze hori behatu daiteke, ikusi daiteke, eta analisi logikoa zuen, abstrakzioa dator, gero ikusiko dugu ze hori da importantena, abstrakzio bat egin zuen, eta konzeptu bat landu zuen oso abstraktua. Irudien antzekotasuna. Adibide tontokeria dela, antzekoa dira, bi objektu hitz egiten dugu normal, ezta? Antzekoa dira, antzekotasuna. Baina hori oso gauza abstraktua da, bi gauza tamaina desberdinekoak propiedade bat dute oso teknikoa dana, esango genduke, eta da antzekotasuna, bale? Eta horrekin, esan zen, aiba, baina objektu txiki izan edo handia izan propiedade berbera daukate. Horria da, pauso, badirudi ez dela, zerze horrela irakatsi digute, umetatik baina hori importantea da. Bueno, ordean metoa oso simplea zan. Egin behar zan, behatu, neurtu, tamaina, eta konparatu. Listo. Baina hori da, gaur egunean egiten dena, ere. Lehenengo gauza guztietan. Eta neurgailu berezia erabili zuen horretarako, nomona. Bueno, egingo ditut irudi asko, eta irudiekin hobeto ulertuko. Zer da nomona? Bueno, ametxe dugu eskema bat egin dut, ikusten duzu, hemen eguzkia dago, hemen ipinten da nomona, aiba, palo, makila bat, ez da zer kostatzen. Vertikal ipinte arreza da, ze plomua badakite arotzek eta eigeltzeruek eta nola funtzionatzen da. Ipinten dugula hori da, vertikala. Makila bat vertikal ipintea oso arreza da, bale? Eta baina ez du begiratzen eguzkia. Ez du begiratzen du eguzkitik, eguzkitik datorren izpia, ja idea hori izpiarena badau, gero argia esplikatzen dodanien esango dut nok eta nola esan zuen ja izpiak zeudela. Hori ez da evidentea, ze argia dauleku guztietan, dana ikusten dugu argiaren bidez, baina argia ez da ikusten, nola baita esateko. Zer da argia? Hori beste itzaldi baten, argiaren enigma zer dan. Bai? Itzala, eta ez bakarrik itzala, batez ere interesatzen zaio puntu hau. Hori funtseskoa da. Norabide vertikala hemen da, behatzaile bat dago, behatzaile behar da, filosofoa. Filosofoa egun osoa dauko naturari begira egoteko. Bai? Eta, nomona da, tinko finkaturiko makila vertikal bat. Bale? Eta itzalaren muturrak puntu bat markatzen du. Bueno, zer egiten dugu horrekin? Behatzaileak, egingo du, begiratu, ez makila bakarrik, ageldi dago, eguzkia mugitzen da, baina begiratu behar eguzkiari begiratuko du puntua. Denporadeko ikusteko, aber zeitzen duen, markatzen duen nunduen. Bale? Orduan,
Tales bihurtu zen teknika honen bidez eta aparatu tresna horren bidez naturari begiratzen. Horrela izan, hori da fenomenoa. Eta esan zuen, bueno, nik horrekin neurtzen dut piramide baten altuera. Nola neurtuko duzuzuk? Igoko zara gora, ez, igo barik. Eta horren egiten du montaje hau, oso gauza simplea. Hemen dekogu, klaro, hauek zebiltzan greziarrak eta zebiltzen handik, gero Alejandriak oso importantea dugu, honetan, baina horren inguruetan, ikusiko dugu. Horren ikusten dugu piramidea, ezaguna zan, Egiptoarrak egin da zeukaten, eta kontatzen da hausein zuela, kontatzen da, izango zan. Hartu zuen hemen, eguzkia, altuera dukona, piramidea, klaro, neurtu behar dugu altuera hau. Ipinten du nomona, bere ipinten da hemen, ba. Baina fijatzen da, hemen bi triangelu daudela, hau eta hau. Eta triangelu horiek antzekoa direla. Jazta. Trukotxu horrekin, aplikatzen dugu, espresin hori, bazekien nola iten zan, eta listo, kalkulatzen dugu, igo gabe piramidearen puntera, makilatxu batekin ze altuera daukan. Eta perfecto. Bueno, orduan ze ekarpenak egin zituzten, hori hasteko, nomuna, ja badeko neurgailu bat, neurtu dugu. Orain ere neurketa gehienak edo askotasko indirektua dira, ez dire zuzenen neurtzen. Horrelako metodoetaz neurtzen dira. Beraz, metodologia da, zuzenien neurtu barik, propiedade geometriko edo zerekin, nik neurtzen dut hori neurtu barik. Bueno, neurtzen dut. Hori egiten dugu. Engainatu egiten dugu natura sekretua erakusteko. Bueno, baina orden ze pasatzen da. Segitzen du begiratzen, hemen ipinten du nomona, hemen dago eguzkia eguerdian, eta konturatzen da hemen puntutxu hori egiten duela. Bale? Eta egun batean markatzen dugu, eta aurrengoan bebai, eta aurrengoan bebai. Eta orduan, ze pasatzen dan, fijatzen da, puntu hori egunean zehar mobitu egiten dela. Ipar hemisferion eta gaudela hemen, hor dagoela, hau da Egipto inguruan, konsideratu, edo hortze, ekialde hurbilean. Eta egunean zehar, bide bat eitzen duela. Markatzen duz puntuak, denpora dugu markatzeko, ba, parabola bat. Eta ja parabolak, ja bazekiten zirela irudi geometriko batzuk. Bai? Baina ez hori bakarrik. Eta konturatzen da hemen erpina hor badago, egun batetik bestera pasaten, klaro, egun batetik hemen, gero urrengoan hemen, ba, marra bat markatzen da, zuzena. Hori da iparraldea. Orduan, aparatu honekin neurtzen du iparraldearen norabidea. Jazta? Bueno. Goizean eta arratsaldean. Hoxe da historia. Orduan, informazio oso importantea. Iparraren norabidea zein da. Segitzen dugu. Baina, ibilbide parabolikoa egunean zehar markatu eskero, orain ez da konformatzen egun batean egiten, urte osoan, denbora dugu, urte osoan neurtzen du. Eta orduan, bueno, hori da nomuna, hori ikusten duzu. Berak, ikusten duen hauxe da nomuna, bueltaka. Traka, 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 buelta moten dugu, eta gero eta goizean itzal luzea, arratzaldien luzea, eguerdian laburrena, nora, bueno, eta orduan, ba, segitzen du hemen, eta ikusten du, hemen eguzkia badago eguerdian, eta hau iparra bada, konturatzen da, udako ibilbidea, honelakoa dela, gero hau agertuko da, helioskeometro famatuan, eta negukoa honelakoa dela. Parabola bai, baina lehenengo lan zabaltzen, eta gero blok. Eta azkenean, ba, eta ekinoziotan lerro bat. Ulertzen da? Holako simplea, baina bera, begiratzea ez da tontua, begiratzen dugu hartzen nota, gordetzen ditu datuak eta listo, bale? Aurrera, ja hori talesekin nahiko egin dugu eta nomona zer dan esplikatzen. Baina guazen, hori dana ez dakitein zuen talesek edo ez. Baten batek egingo zuen, bardin dio. Taleseri dagokio edo lehiendak esaten dugu talesek egin zituela holako gauza batzuk, bale?
Berak, edo beste batzuk gu bezala, talde bat izango zan eta kuadrilla bat egongo zan, bai? Gaur egunean bezala. Bueno, hau Anaximandro zan talde zen ikaslea. Bueno, honek ja ekinozioaren eta horregatik dinot talez izen zan edo bere ikasle bat izan ote zan bardin digo. Eskola hortako filosofoak izan ziren. Eta honek pauso bat gehiago emon zuen, berbera. Konturatu zan ekinozioak determinatzeko truko bat zegoela. Geometria bidez. Udako solstizioan eguzkia holan justen bazan, angelu honekin, eta neguko solstizioan honela, konturatu zan iba, ekinozio erdian dau, angeluka. Ulertzen da? Orden oso horreza da, baina badaki. Honela dibujatzen dut eta badaki esaktuki noiz dan ekinozioa. Eta gainera nola kalkulatzen dan geometrikoki. Ze angeluak basekizkiten neurtzen. Bai? Geometria ordurako garatuta zegoen. Esan dugu, behaketa geometria, behaketa matematika. Geometria esaten dugu, baina matematika esken batez. Bueno, horixe da. Esfera zerutiarrian olako buelta hori imaginatzen duzu, eta esatea, hauxe da, ekinoziona. Ben, segitzen dugu. Gero torri izan beste personaje bat, oso importantea, hau presentatzen dute zain beste honekin lotura dekoloko, baita ere, baina geroko hitzaldiekin badeko zer ikusia. Demokrito, teoria atomikoa gero sortu aipatu zuen, atomo hitza berak asmatu zuen. Azken batez esan zuen, materia partikula txikiz osatuta dago. Berak ikusten zuen solidoa, baina berak ez hor bola txikitsu baduz. Hori, ez da eduz. Eta gainera esan zuen, atomo horiek, hau da importantea. Eternoak zirela, lehenengo gauza importantea, gero denporari buruz hitz egiten dugunien, jakiteko. Zati ezinak direla, gero ikusi da, posible da lapurtzea, hori beste kontu bada. Baina hori, 20. mendeara hasita gero. Eta homogeneo zirela. Elementu kimikoak azken batez, dana die berdinak. Osea, klase bakotxekoak, isotopoak egon daitezke, bardin da, baina bardina dira. Hori asko esatea da. Baina hori proposatu zen. Eta gero etorri zen beste genio bat, batu zuena aurreko guztien jakituriako gauza batzuk. Eta hori zen zen Euklides. Euklidesek, behitu noiz bizi zen zen, Kristo aurreko 300 urte horretan, asko da. Batu zituen geometriako datu guztiak liburu baten, elementuak. Hoxe da papiruaren zati bat, dagoena. Oro itzulpenak eta egon direnez, eta kopiak egon direnez, azkenien, gaur egunean ezagutzen dugu, Euklidesen elementuak, liburua. Euskeraz ere badago, hori ere esan behar da. Beti dauz soro batzuk euskeraren alde egiten dutenak, eta Patxi Angulo, irakaslea Zereko Donostiako Informatika Fakultateko matematikariak, hartu zuen lana, hori itzultzeko euskerara. Euskeraz. Grekeratik. Berzino. Hau da, liburu hau da, igual Biblia baino hizkuntza gehiagotara itzulitakoa. Hizkuntza guztietan dago. Itzulita liburu hori esan zuen, euskeraz begon behar dago. Eta orduen, baina nola konzeptuak antxe dauden, lana da, izugarria, ze bere hizkerataz errespetatzeko komplikatua da, baina batera eta bestera lortu zuen itzultzea ulertzeko moduan gaur eguneko euskeraz. Eta hor da, jakiteko hori hor dagoela euskeraz. UEUk argitaratua eta Elujarrek, segitzen du. Beste genio bat, ari naiz nomonarekin, dana da nomona, kontu. Horain, Eratosthenesek beste gauza bat izuen. Lortu zuen neurtzea lur planetaren zirkunferentzia nomon batekin. Osea, olako palotxu batekin lortu zuen neurtzea. Hau oso interesantea da. Hemen AstraZeneca dau ja gaur egungo neurgailu batzuen estiloko komplikazioarekin.
nahazten ditu gauza batzuk. Total, ikusiko dugu irudi hau. Bueno, orduen hor Alexandria eta dauz, ja hemen Alexandria ingurua hor dago, ulertzen da? Konturatu ziren naturaren filosofoak horregatik esaten dut talde lana izan zalau, batek ezin zuen egin, baina esaten da honek egin zuela. Bueno, bardin da. Konturatu zen gauza bitxi batez. Udan, justo, udazarrerako ekinozioetan altuena dagoenien eguzkia. Konturatu zen Alexandrian, hau Afrika da, bueno, hori mapa pixka bat modernua indot, baina, bueno, polita geratu da. Ulertzen da, Amerika, Afrika, Europa eta dana. Bueno, Alexandria hemen badago, konturatu zen geriz pixka bat, itzal pixka bat zeukala egun horretan. Laburtsua baina itzala. Eta ostera, Egiptoko Sienan, bat-emateke esan nion, hori Italia, ez. Gero esango dizuet zer dan Siena, eta ontsi ikusiko dugu. Siena, askoz barrurago, justo kantzer tropikoa dagoen lekuan, hor konturatu ziren, hor ipini eskero gnomona ez eukala itzalik. Alegia, eguzkitiko izpiak vertikalki erortzen zirela. Bien. Eta orduen esan zuen, aiba. Lurra, berak jotzen zuen, gero tierraplanistak dauz batzuk, ez da? Bale, aregia, esaten ez lurra da biribila, hori evidentia da, beste arrazoi askorengatik. Eurentzat evidentia zen. Figatu eguzki hemen dagoela, izpi paraleloak urrunetik datorrenez, danak dire paraleloak guretzat. Hurbilketa osonean. Eta triangelu hau, eta beste triangelu hau, bueno, hemen trampa putxu bedau, hau ez da, hau zirkularra da, bardin dio. Baina hurbilketa oso ona da. Bi triangelu hauek, angelu hau eta hori, barne, alternos internoak esaten ziena. Barne aurkakoak direnak horrek, barnetik, simetriko, osera, antzekoa direla. Bueno, perfecto. Orduan, nik ezagutzen badot, honen itzalaren luzera eta nomenaren luzera. Eta ezagutzen badot, hemen dagoen, zer esango dut, nomenaren itzera hemen eta hemengo angelua, triangelu hauek hau jota zuzena dala, antzekoa dira. Justo talesen teorema aplikatzen dut eta jazta kalkulatzen dut. Orduen zer jakin behar zan? Bakarrik jakin behar zan Alexandriatik Sienara, seguen distantzia. Bale? Bueno, orduen hemen ez da bitzalik, han itzala dago. Eta teorema handa, jazta. Bueno, hauxe da mapa bat gaur egungoa. Ez da ondo ikusten, atara dute zeretik internetetik, ez da oso ondo, baina bardin da. Siena, zan gaur egunean Asuango presa dagoen lekuan. Eta zergatik zan Siena, hombre, abusin bel zegoen hor, justo badakizue, templo hauek eta trasladatuen zituztela justo presa iteko, eta ez dakiz zer. Eta kontu eze historia dagoen hemen. Bueno, hor inguruan zan Siena. Hori desagertuta da, eta dena urpean geratu da, baina badakigu. Horren, hemen ikusten danez, ez dagoz meridiano berean, baina kasik. Esan nahi dut, hemen dikara joan daiteke denpora guztia, iparreran joan da. Orduan, neurtu eskero, hemengo distantzia hor bidea kasi zuzena da, eta ia meridianotik, ze, klaro, lehen ez dut esan, baina hemen meridiano berean dauz puntu biak. Hori da eskema. Bueno, hain prezisua eta gameluekin basamortutik eta denpora guztian iparreltaran, pixka bat okertuko ziren. Bale? Orduen, hori jakinda, klaro, hori zezan trukoa, hartu behar ziren meridiano bereko bi puntu horiek, neurtu, nola neurtuko zuten, pausoka edo nik ez dakit, bardin dio. Baina horrek ez deko garrantzirik. Ze ez da datu zehatza. Uste dut 800 kilometro daudela. 800 kilometro tangelo berarekin,
kalkulu nahiko ona ateratzen da. Nahiko kalkulu ona ateratzen da. Bale? Bueno, hori da. Jazta. Edertu. Lortu dugu ja gauza importante bat. Lortu dugu lurraren zirkunferentzia neurtzea. Azken batez, neurtu egin behar da fizikan denpora guztia. Magnitudea zer da? Magnitude fizikoa da neurtu daitekeen propietate bat. Ezin bada neurtu, izango da beste gauza bat. Claro, beste gauza da nola neurtzen dan, eta ia posible da neurtzea edo ze teknika erabilera da. Hori, beste problema bada. Bai? Bueno, orduen, neurtzeko tresna berezia da, orain denpora neurtuko. Claro, denpora zer da? Hori beste misterio bat. Beste hitzaldi baten esplikatuko dut, zer dan denpora absolutua, zer estan, eta hori beste rollo bada. Bale? Baina, badakigu denpora neurtzen dugula erlojuarekin, bat, lehenengo gauza, eta erlojuak neurtzen duena edo geratzen dan datua da energia potentziala bezala, esan nahi dut, ez da ze ordu markatzen duena hemen, baizik eta bi gertaera puntual leku berean gertatzen direnen artean, zenbat denpora pasatu da orduen. Erlojua bardin da, kronometroa ipintzen da martxa eta amaitzen da nien. Erloju normal batekin markatzen dugu ze ordu dan eta bukatzen da nien ze ordu dan. Eta egiten dugu kenketa, hori da denpora. Da, distantzia temporale. Importantea da hori, distantzia izatea. Hori gero erlatibitatean eta ikusiko dugu nola lotuta dagoen dana. Bueno, distantzia, bale. Orduan, bueno, hori beste nomon bada. Nomon ipini dut vertikala, baina ipini daiteko okertuta. Bardin dio. Ze importantea da, nola ibilbide parabolikoa dagoen batean edo bestean, asuntua da, zenbat denporatan zatitu daiteken espazio hori. Hori da problema. Bai? Orduen, betu, hain importantea da nomona, ze importantea dan nomona Italian esate baterako, nun, hau da Italiako parlamentua, eta aurrean dau itzelezko obelisko bat, azken batez nomonon bat dana. Obeliskoak nomonak dira. Ulertzen da, klaro, vertikal dauz, txollo bat. Edo, behitu, ordeko okertute bardin da, ja ipini daiteke nahi da modura. Ja jakin eskero teknika, ez da zetan horizontalean ipini ez vertikalean ez ezebe. Hau da, Brasilgo ez dakize eraikin famatu bateko, zera, beraz, nazio askotan edo estatu askotan garrantzia eman zaio horri. Eta hain zuzen ere monumentuak eta egon dira. Baina, orduan, eta hau zer da? Behitu, hau da beste bat oso polita. Hau agertu da Pompeian, Apoloren tenpluko eguzki erlojua. Eta hemen dauz nik nahi ditudan elementuak. Hemen, hau da Kristo aurreko 79 urte. Eta hemen txedauz marrak orduetako marra markauta. Claro, gero hor variazioak dauz, hori ikusten da, hori beste guze bada. Ez da erregularra. Hori beste problema bada. Baina, gitxi gora berako. Orduen, jentea garai horretan esan biziko denpora preminagaz gu bezala estresatuta, ez dakize batzarrera joateko egun osoa zeukaten, ulertzen da. Baina gitxi gora bera, zatitu egiten zan eguneko tartea zatitan. Egun batzu luzeagoa, beste batzu laburragoa. Bueno, orduen, hori dago espresatuta irudiontan, eskema hau frantzesetik, ez dut euki beste bat eta hau ipini dut. Hemen ikusten dozunez, martxoaren 21, ekainaren 21, irailaren 21 eta abenduaren 21. Alegia, solstizioak eta ekinozioak. Eta, orduen ikusten da, hortik ez dakize, iparra da, noski, eta ikusten da, nun egoten dan kolore bakotxean, markatzen dutu ze zabalunea deukan, ordu honetan, 4 orduka, lehenengo, hartu, eguerdiko ordua, eta 4 ordu nola pasatzen diren, alde bakotxean, horre balio deu gero, hau egiteko. Hau edira lehengo gauza berberak. Hau da ipar hemisferioan, hau da, zera udako sasoia, hau da ekinozioa, eta hau da negukoa. Eta orduen, marra hoiek adierazten dute gitxi gora bera, orduka gure orduetan, zer dan, hori dibujatu daiteke. Zertara datorren hau,
gero erabiliko dugulako. Ikusteko hori ere egin daitekela nomon moderno bat egiteko. Bai? Bueno, jazta. Orden, galdera da. Ja, amaitze alderagoaz. Ze interes du gaur egun nomonak? Hori galdetzen da. Interesa du? Niretzat handia. Lehenengo eta behin pedagogiko. Hau, esplikatu eskero edo zein ikasleri, batxiliarrien edo lehen hau, ulertu dezake. Esango dizuet gauze bat. Bueno, gero esango dizuet hori. Ikusteko, hau egin daitekela umeekin. Vale. Bestetik, zientziaren metodologia ikusteko. Hasieratik, badau behaketa, neurketa, abstrakzioa, kalkulua, dana dau metodologia hortan. Bien, eta zer esanik ez zaletasuna, zabaltzeko nik uste segura asko gogoratuko zaretela hitzaldi honetaz, ez nigatik baizik eta gauza polita dielako. Berak deko erakarpena, bai? Abstrakzioaren garrantzia adirazteko, hemen abstrakzio asko egin dugu, ez dakit konturatzen garen hori pentsatu egiten zuten asko, denbora zeukaten, baina bueltak ematen zizkioten buruari. Bueno, orduan, asmoiekin, 1980ean, helioskiametroa horrela bataiatu genuen, helio, eguzkia, skia itzala, eta metroa norteko, kronometro bezala. Horrela bataiatu genuen Leioan Martin Ribas irakasleak zuzendu zuena, eta taldetxu bat, berarekin genbiltzana departamentuan, lagunduta, baina iniziatiba guztia berea izan zen. Horregatik nahi nuen aipatu. Bien, hau da Martin Ribas. Jubilaute da, ni baino 2 urte zarrago, eta gure lankidea izan da gurea urtietan. Bale, Martin Ribas. Eta orduan, urte horretan ingen duen, lehenengo deituko dudana, baten batek interesa nahi badu informazio gehiagorako hortxe dago. Baina, bueno, orain ez zaigu interesatzen. Interesatzen zaigu konzeptua, niri behintzat. Egin genuen urte horretan, Leioan, ez dakit ikusten dozuen hemen, ez da ondo ikusten, ze foto zarra dira. Hau da, Leioako kampus hau da zientifakultatea. Hemen parean hauxe da biblioteka zentrala, eta hor plataforma handi bat, orain oso transformatute dago, eta oso aldatuta dago. Bueno, bardin da. Eta hor gainean, hemen karratu honetan ez da ikusten, baina ontseiko dut dibujua. Hor, zegoen, ez que ez da, eskasa, bueno, hor egin gendun katxarrori. Bueno, eta gu Bilbotar edo Bilbo ingurukoak izanik, fanfarroiak. Orduan esan gendun, nomon bat, ez duguengo nomon bat, metro batekoa. Eta okurritu zitzaion, Martini, 6 metro eta gehi luze, zan nomoa, 6 metro luze, holako petardo bat, argi foko batetarako, hemen kapitaletan eta dozen argi zerak posteak, zutabeak, horiek edo zutoinak, horrelako bat. Eta kritu zitzaion baita bota beharren itzala botako dugu argia. Hori bere idea izan zen. Eta orduan hemen ipini zuen lente bat, hain zuzen ere, hemen dizetorren argia gitxi gora bera lurrera altzerakoan holako bola zuri, argitxu bat ikusteko. Ikusteko lurrean, bale? Eta hauxe da, hauxe zan, hau da helioskiametro zarra, gero rekuperatu dena, gero erakutsiko duten erako, bale? Rekuperatuko ez dana, ontsa esplikatuko izan. Hau da, rekuperatu ez dana. Zergatik, hori ez da existitzen, ja, kendu da. Bueno, eta orduen, hemen behian oin ez da ikusten, hemen, bueno, nire ordenagailuan hobeto ikusten da, nahi bauzu hor ikusten da, bardin da. Ez da ikusten proiezioarekin. Dibujo hau zegoen egin da. Fijatu zaitezte, hemen dauz elementu guztiak. Hau da ekinozioena, marra. Hone parabolak dira justo negukoak eta udakoak. Hau, udakoa eta honek negukoak. Konforme? Eta hemen ipin zituzten, zituen berak, esatik, bueno, toke exotiko bat ipiniko ditugu, zera konstelazio ikusten diren garai hortan. Eta hementxe dauz, Gemini, Taurus, Ares, bueno, horretanak, bale? Eta pintatu zen dana, justo neguko solstizioraino, nun meridiano hau da,
iparraren norabidea meridian hontan, hori da Leioa. Leioa meridian hortan dago, bale? Eta ekinozioaren lerroa ze paralelotan dagoen, hementxe dago markauta, bale? Hori hor da dibujatuta, eta horixe da argia beti ibiliko zen hemen barruan. Bueno, gero hemendik bai pasatzen da, baina hori ja ez da dibujatuta, imaginaten behar da. Ordu zentraletan hor dago. Bueno, beraz hau da, erloju eta egutegia, kalendarioa. Segun zemarratan dagoen, badakigu hiletan gauden. Guzi zenbat gauza dagoen hor, Bitu, hau bada ekaina, bai uztaila, al revés. Hau bada, ekaina... A ver, equinoccio, a ver. Bueno, vale. Equinoccio da. Hau da, solstizioa, beraz hau da ekaina, uztaila, abuztua eta iraila. Bale, parkatu. Eta hemendik aurrera, urria, azaroa eta abendua. Eta bada, honek zen markatzen du. Honek markatzen ditu, nondik irteten dan eguzkia. Claro, irteten da, hemendik, neguan, eta hemendik, udan. Bale? Eta hemendik, honek markatzen du, nondik sartzen dan. Ikustu duzu zenbat informazio dagoen hor. Beraz, da, jakin dezakegu honekin, zein egunetan gauden. Ze ordu dan, gitxi gora bera. Eta hola, dana. Bale? Bueno, horixe da. Bueno, orduan, hori nola kendu zan, baten bati, Martin Ribasi izango zan, nik ez dakit hori, baina igual Fernando daki, otu zitzaion, Leioako kampusak dauko arboretun deitzen den parke handi bat. Justo mendiegalean. Eta idea batzuk egon ziren, eta batek esate bateko Elorza izen zen ez da, arekin zuen Bizkaiko aitzen arroka handien erakusketa bat. Eta orduen da solako harri izugarriak, bakotxa epoka geologiko desberdinetakoa. Oso polita. Eta gero, han alboan, dago hau da. Hau da gaur egungo helioskiametro berria. Hementxe daudena, hor esan ditutena koloretan, lehen hasieran zegoen bezala, foto hau ere, nola, gainera, badaukot nik atarata lehengo gaztean, baina ez dut ipini, behitu. Dekot internetetik hartu nuena, eta ez da hain ondo ikusten. Aldaten behar. Hementxe dekozue nomona. Argi asko dagoelako izango da. Momentu etxu bat initzali daikezu agia. Ia ikusten da. Momentu etxu bat. Ikusten duzue? A ber, beste bat ia? Beitu, hobeto ikusten da, ez da? Momentu etxu batean gero piztuko duzu, eskerrik asko, beitu. Orden, hoxe da nomona, 100 metro. Hemen, dauz azalpenezko plaka batzuk, euskeraz, gaztelaniaz eta inglesez. Fikatuko zaite izenean, batzutan K, beste batzutan Ki, K, hemen, eta aurreko uste dut jartzen zuela helioskiametro ez dakit. Bueno, baten helioskiametro bestean epiten deu nahi duena, 3 aukera dagozelako. K edo Z, gaur egunean, gaztelaniaz, inglesez beka, euskeraz bezala. Guk euskeraz aukeratu bendun egokiago zalakoan. Inok ez du protesta, beraz, bale. Hauxe da, bale? Eta orain, arboretun parkean, eta hementxe nerea, hementxe dau ikusten. Hementxe dau bera, ikusten dozuenez, hau da Martin Ribas, eta honetan edie unibertsitatekoak, justo, bueno, hemen marra honek ere badauko zer ikusirik, klaro, eguzkia batzutan urrun hau, beste batzutan hurbil hau, segun nola elipse bat egiten duen, Keplerren legearen arabera, problema dau, bale? Baina hori dana berak esplikatu zuen hemen fenomeno. Orduan, hauxe da, hemen helioskiametro jartzen du, hemen helioskiametro, biak dire egokiak, baina horrela geratu da.
bueno, euskeraz ipini dute zia, hemen? Ez gazteleraz dago, Bai, gazteleraz be, bai. Ze, baina euskerazko zero ze horrian, hemen el diametro ipini dute. Ez esan edu Bai. gaztelezko bertsioa dela. Ah, bueno. Bueno, bardin da. Ez dio ajolarik. Ez dio askolarik, horixe da gurea, Bale? Bueno, ba, horixe da dana. Nik bakarri diotzuet, ni oindala 15 egun, joan naiz Bilboko lagunekin, gidari turistiko modura esplikatzen zer dagoen hor, enamoratuta geratu ziren. Eta merezi du horra joatea. Eta listo, horixe da, itzaldi. Bueno.